Goazen ekainaren 14ko titularrekin. Sanferminetako su artifizialetarako harresietako 150 metro hartuko dituen agertoki bat izango da. Gainera, aurtengo nazioarteko txapelketan edo lehiaketan banatuko diren trofeoek, sariek, Sanferminen irudi garaikidea izango dute. Javier Muro eskultoreak eginikoak izango dira. Aurten Sanferminetako su artifizialen nazioarteko lehiaketan emakumeek eta gazteagoa diren parte hartzaileek parte hartuko dute eta jaurtiketarako agertoki handiagoa egongo da, harresietako 150 metro bitartekoa. Orain artekoa baino 10 metro handiagoa. Hoiek dira lehiaketaren 19. edizioko berritasun nagusiak eta iaz bezala egile su onenak bilatuko dira. Espainia, Frantzia, Italia, Danimarka eta Estatu Batuetako diseinatzaileak erakarriz. Kultura eta hezkuntzako zinegotzi ordezkaria Maider Belokik eta lehiaketako zuzendaria eta su artifizialen aditua den Mikel Pagolak aurkeztu dituzte 2018ko Sanferminetako su artifizialen nazioarteko egile lehiaketaren edizio berria eta 9 ikuskizun piroteknikoetan parte hartuko duten 9 diseinatzaileak. Lehiaketa honen bidez jarraipena eman nahi zaio bai iazko esperientziari bai lehiaketaren formatuan zuen egilei garrantzia emateko joera berriak lortutako arrakastari. Arrakastatxoa izan zen hala ikusleen aldetik, inoiz baino publiko gehien bertaratu zen 434.000 ikusle jo bitarte. Nola piroteknia sektorearen aldetik, izan ere, zuzenean diseinatzailei dei egiten dien lehiaketa bakarra da nazioartean. Su artifiziala jaurtitzeko ordutegiari dagokionez, udalak behar diren aireportu baimenak eskatu ditu eta erantzunaren zain dago. Asmoa da ordutegiak bateratzea eta egun guztietan su artifizialen bildumak ordu berean jaurtitzea, zalantzak saieste aldera. Ordutegia 11:00 eta 11:04 arteko tartean jartzea pentsatu da. Aurten ere bada berritasunik, lehenengo aldiz lehiaketarendako gune bat gaituko da suak aurrez muntatzeko bide emango duena egun bat lehenago lanean aritzeko. Halako moduan, non piroteknikariek 2 egun izango baituzte suak muntatzeko. Zuen digitalizatuek lan handiagoa eskatzen dute eta. Hain zuzen ere aurtengo parte hartzaileen erdiak muntatze lanak egiteko 2 egun horiek baliatuko ditu eta lanik konplexuenak muntatzeko monotiroak eta efektu bereziak toki bat gaituko da. Doneiakue Bastioian. Piroteknia lehiaketen panoraman mugarria izango da hori eta udal zerbitzuen partetik koordinazio eta lan handigoa eskatuko du. Aurten gainera trofeak estrenatuko dira, Javier Murok eginak, Meteoro izeneko aurreko eskulturen egileak berak sortuak alegia. Trofeo berria Sanfermin bada argizari galduzko brontze patinadun beltzean egina. 3 neurritan eginda eta Sanferminen irudi garaikidea itxuratzen du. Bere ezaugarri bereizgarrienak ere mitra, makulua eta mantua irudikatuz, baina modu laburtuan, eskematizaturik. Sanferminetako su artifizialen aurrekontuak 250.000 euro jotzen du guztira, iaz baino 7.000 euro gehiago. Lehiaketak berriz egin du parte hartzaileak berritzaren alde eta hori horrela, gazte hasi berriak sustatu dira artista zaharragoen emanaldiekin batera. Baina beti ere Sanferminetan ohikoak izaten ziren parte hartzaileak berritzaren alde eginez. Hori horrela, 9 pirotekniatik 7 ez dute sekula Sanferminetarako jaurtiketarik diseinatu. Naiz eta hoietako 2, Valentziako Lora eta Turiseko Zerbera, Iruñan inoiz suak jaurti dituzten senitartekoekin batera egon diren, eta beraz, badakiten nolakoa den ziudadela. 2 errepikatuko dute, Danimarkako Kudnesen 2. aldia izango da ziudadelan suak jaurtitzen eta Italiako Martarilloren 6. bai soilik 4 nazioarteko lehiaketaren barruan. 9 pirotekniatik 5 estatukoak dira, Valentziako 3, Castelloko 1 eta Granadako beste bat, eta 4 atzerrikoak, Frantzia, Italia, Danimarka eta Estatu Batuak. Uztailaren 6 lehiaketari hasiera emango dio Maria Jose Barbara Lora Zamoranok.
49 urteko Valentziarrak uztailaren 7 larunbatarekin Santetienetik Frantziatik datorren 27 urteko Mathieu Morel gazteak prestatutako ikuskizuna ikusiko dugu. Uztailaren 8 igandearekin Eduardo Moreno Kuitabik 51 urteko Valentziarra estrenaldi egingo du Iruñan. Hilaren 9 astelenarekin Arkoa Poleniseko Rovigo Italia Vincenzo Martorilloren txanda izango da. Festen erdialdera iritsita hilaren 10 astearterekin Turiseko Vicente Cervera Txulia 33 urterekin estrenatuko da Iruñan. 11 asteazkenarekin Gunnar Boerge errepikatuko du hau Danimarkakoa. 2012ko Sanfermietan hemen egon baitzen eta ostegunean hilak 12 urteko Diego Salado Martin Motrildarrak Granadatik jarraituko dio. Azken bi eguneko protagonistak izango dira 25 urteko Shannon Nicole estatu batuarra, zeina ostiralean hilak 13an estrenatuko baita. Eta 30 urteko Carlos Ganados Martí Burrianatik etorriko da Castellonetik eta larunbatean hilak 14an lehiatuko dena. 9 parte hartzaile dira, baina lehiaketak barne hartzen ditu 14 su etxe guztira, bestea beste atzerriko konpainiek babes teknikoa ematen dien estatuko enpresa bat behar dutelako eta gainera beste batzuk ekoizpen lanak egiten dituztelako udalarendako. Adibidez, sua jaurtitzeko tresna komuna uztea edo atzerriko parte hartzaileen materialak inportatzeko izapidetan laguntza ematea. Hori horrela parte hartzaile jaurtiketak egiteko behar dituzten su etxez gain honako hauek emango dute laguntza urten. Vulcano Madrildik, Sparlight Frantziatik, Ostense Hueskatik, Igual Barcelonatik eta Hermanos Caballer Castellotik. Batez beste enpresa bakoitzak 24 agiri desberdin ekarri behar ditu dagozkien baimen administratiboak eskuratu ahal izateko. Lehiaketaren edizio honetan mantendu dira iaz txertatutako nahita nahiezko bi errealizazio artistikoak. Lehenengoan, erritmikoa teknikoki konplexoagoa da. Ikuskizun guztiei supiro digitala modernoa eta digitalizatuen 30 segundurekin astea eskatzen die. Nahita ez Sanferminetako koloreetako monotiroekin eginak, hots, xuriak eta gorriak soli. Naiz eta koreografia mailan erabateko askatasuna izango duten sortzaileek. Egin beharreko bigarren sormen artistikoa kontzeptuala izan beharko du, jaurtiketa asimetriko bat sortu beharko dute, su ezberdinekin alde bakoitzean. Originaltasun eta koherentzia nahikoarekin halako maneran, non ez duen irudi beharko su hartzea kas bat dela edo materiala gaizki nahastu dela. Estetikoki bereziki zorrotza den froga hori jaurtiketako edozin unetan egin ahal izango da. Sormen horiek sortuko dira 3 leku jakinenetatik ahalik eta hobeto ikus daitezen, autobus geltoki gainetik, Bake plazatik eta Foruen plazatik. Alabaina eta ohi ez bezala bilduma guztien aireko zuen zati handiena ziudadela inguruko edozin puntatik ikusi ahal izango da. Berriz ere aurten 2016ko berritasunetako 2 mantenduko dira, batetik gotorlekuaren argiteria apaingarria piztuta mantenduko da, ikuskizunei indarra eta testu ingurua emateko, eta bestetik behin jaurtiketa amaitu eta gero, bildumaren egileak zeinak behar bezala argitaztuko diren, harresiaren goialdetik agur egingo diete ikuslei haien txaloak eta epaia jasotzeko. Iaz bezala, epaimaiak 3 sari entregatuko ditu, urrezko San Fermin saria lehen sailkatuari, zilarrezko San Fermin saria bigarrenari eta brontzezko San Fermin saria 3. Sariek barne hartzen dituzte 5.000, 3.000 eta 2.000 euroko diru sariak urren ez urren eta trofeo barna. Horrez gain ikusleen saria emango da, aintzatespen izaera izango du eta ikuslek gehien gustatu zaien piroteknia ikuskizuna bozkatuta erabakitzen da. Parte hartzaileen artean hainbat opari zozketatuko dira, liburu elektronikoak, bozgoragailu dorreak eta ariketa fisikoa neurtzeko eskumuturrekoak adibidez. Jose Luis Arasti Milagroko PSNko zinegotzia Nafarroako Pedro Sánchezen gobernuko ordezkarian bihurtu da. Carmen Alba ordezkatuko du. Espainiako gobernuan Mariano Rajoy presidentea zelarik Carmen Alba izan da
Espainiako ordezkaria Nafarroan. Orain Arasti izendatuko dute Pedro Sánchezen gobernuaren ordezkari gisa Nafarroan. Nafarroko alderdi sozialistako kide eta Milagro herrian PSN-ren zinegotzi izandakoa da Jose Luis Arasti. Carmen Albaren tokia hartuko du eta Espainiako ordezkaria izanen da hemendik aintzinera Nafarroan. PSN-ek egin dio proposamen hori Pedro Sánchezen gobernuari eta aurreikusita dagoen biharko ministroen batzarrean onartzea izendapen hori. Arasti diplomatua da enpresa zientzietan eta Nafarroko gobernuko funtzionarioa ere bada. PSN-eko Maria Txibiteren zuzendaritzako kidea da eta Milagroko alderdi horretako taldekoa ere bai. Gobernuak 2017-2019ko tokiko inbertsioen plana arautzen duen foru legea aldatzeko proiektua onartu du. Testu berriaren bitartez eta baliabide publikoen erabilera eraginkorragoa egiteko asmoz, tramitazio denborak laburtu, bizkortasunak kendu, bizkortasuna sustatu nahi da eta zenbait kontzeptu argituko dira. Nafarroko gobernuak 2017-2019ko tokiko inbertsioen plana arautzen duen abenduaren 13ko foru lege aldatzeko lege proiektua onartu du. Aldaketa horren bitartez erantzuna eman nahi die plana 2017ko urtarrilaren batean indarrean sartu zenez geroztik kudeaketa arloan atzemandako gorabeherei. Beti ere baliabide publikoen erabilera eraginkorragoa bultzatzeko eta 2017-2019ko tokiko inbertsioen planaren kudeaketa hobetzeko helburuari jarraiki. Ondoren proiektua Nafarroko parlamentura igorriko da tramitazioa osatzeko eta hala badagokio ontzat hartzeko. Aurrekontuaren arlako tratamentua da proiektuaren berritasun nagusia. Izan ere, aurrerantzean toki administrazioko zuzendari nagusiaren konpromiso ekonomikoak hainbat ekitaldiri egotzi ahalko zaizkie obrak gauzatzeko aurreikuspenen arabera, beti ere, dagokion zerbitzuaren aldez aurreko txostenarekin. Horrez gain testuak prozedura berri bat sartu du hasierako baimena. Honi esker, toki erakundeak erreserbako behin betiko zerrendan ageri diren inbertsioak gauzatu ahalko ditu, gerora 2017-2019ko toki inbertsioen planean sartzeko eskubidea galdu gabe. Halaber, obraren hasierako ekarpena 50%tik 60%ra igo du. Toki erakunden ahalmen ekonomikoa hobetuz eta toki administraziori obren hasieran gastu porzentajea handiagoa gauzatzeko aukera erraztuz. Toki inbertsioen planaren ekarpenak beste laguntza batzukin bateragarriak egiteko aukerari dagokionez inbertsiorako jaso diren bestelako funtsen zenbatekoa, jatorria eta aplikazioa egiaztatzeko betebeharra sartu da. Atzo onartutako proiektuaren bitartez erabaki askeko zenbatekoren kudeaketa hobetzen lagundu nahi zaie eskumenak udalei eskuordetuta dauzkaten eta egokitze txostena epearen barruan eskatu ez duten kontzejuei. Txostena eskatu inbertsioak gauzatu nahiz ondorengo ordainketak tramitatzearen ardura udalen eskuetan jarriz. Era berean, erabaki libreko ordainketak eskatzeko epe berriak ezarri dira. 2018an egin beharreko inbertsioetarako naiz 2019koetarako. Azaroaren bateko epe muga jarriz, 2018ko ordainketak aurreratu ahal izateko eta aurrekontu erabilgarririk izatekotan 2019rako aurreikusitako ordainketak 2018an egin ahal izateko. Salbuespenezko araubidearen aldaketa da kontuan hartu beharreko beste alderdi bat. Zehazkiago esan da, araubide horri atxikitzeko baldintzak, inbertsioa doitzeko edo ordezko finantzak eta formularen bat planteatzeko bete beharra ezarriz. Ahal bezain laizter eta araubide hori atxikitzeko eskaera egin baino lehen. Laguntzaren zenbatekoa ere zuzendu da, bezkengarria ez duten inbertsioak dagozkien bezarekin gehituz, eta lurralde kontribuzioaren zerga tasan 0,20koa gutxieneko igoera onartzeko bete beharra ezarri da, egun indarrean dagoenaren aldean. Era berean presazko prozeduraren erregulazio berri bat ezarri da. Presazkotasunaren kontzeptua Nafarroko kontratu publikoei buruzko foru araudira egokituz eta presazko ekintzei edo ekintza osagarriei aplikatu beharreko prozeduren arteko bereisketa argiagoa finkatuz.
Azkenik zigor araubide berri bat sartu da obren hasieran atzeratzen denerako edo inbertsioa ezarritako epea baino lehenago eta justifikazio dokumentalik gabe bukatzen denerako. Horrela, lehendabiziko suposamenduak kenduko da erabateko bazterketaren kasua gisa eta bigarrena bazterketa partzialaren kasu gisa. Gainera, errefusaren eta bazterketaren arteko bereizketa eginda. Joseba Siron Iruñeko alkatea eta Patricia Perales zinegotziaren kontrako gorrotomezuak eta mehatxuak egin dira. Honen ondorioz EH Bilduk auzitegira eraman egin du gaia salatzeko. Joseba Siron Iruñeko alkatearen eta Patricia Perales zinegotziaren kontrako gorrotomezuengatik eta mehatxuengatik salaketa jarri dute auzitegian. Ezin dira onartu sare sozialetan eta mezu elektroniko bidez EH Bilduren hautetsiek eta langileek jasotzen dituzten gorroto mezu etengabeak eta mehatxoak. Soilik ideologia desberdina izateagatik edota proiektu politiko, sozial eta ekonomiko ezberdina izateagatik. Kritika eta iritzi guztia bidezkoa dira, baina beti aniztasunarekiko eta giza eskubideekiko errespetutik abiatzen badira. Horregatik, publikoki salatu nahi izan dute halako eraso eta gorroto adierazpenak. Ulertzen ez dutelako lekurik gizarte demokratiko batean eta gainera, ez direla onuragarriak etorkizuneko gizarteak eraikitzeko. Iruña hiri irekia, tolerantea, errespetuzkoa, solidarioa eta anitza da, eta horiek dira, hain zuzen ere, denon artean bultzatu eta zaindu behar diren balio eta ezaugarriak baitere sare soziala bezalako espazio berrietan. Zehatzago salaketak Twitter bidez jasotako 2 mezuri egiten die referentzia, eduki mehatxatzaile beldurgarri eta iraingarriak dituztenak. Euskaraldiarako arlo askotariko euskaltzale erreferenteak bildu dituzte ekimenaren enbasadoreak izateko eta herritarren parte hartzea sustatzeko. Oier Sanjurjo futbolaria Julian Iantzia aurkezlea, Edorta Salvador Okina eta sukaldaria, Zurina Hidalgo abeslaria eta aurkezlea, Nerea Egozkoe modeloa, Nerea Filat Katakrakeko kidea, Mikel Grande Uarteko gaztea, Mikel Idoate, enpresaria Pello Iaben enpresaria holkularia, Juan Cruz Lakasta kazetaria eta Saioa Jaurena errubi jokalaria. Hoiek dira, Euskaraldiko Nafarroko 11koa osatuko dutenak. Beren zeregina ekimenaren enbaxadore izatea eta herritarren parte hartzea bultzatzea. Belarri pres berarekin euskaraz egiteko gonbita egiten diena gainentzekoei eta aho bizi euskara ulertzen duten guztiei euskaraz eginen diena roletan ariko dira. 340 udalerritik gora izen eman dute azaroaren 23 abenduaren 3 iraunen duen euskaraldian, norbanakoen izen ematea irailaren 20an zabalduko dute. Hizkuntza ohiturak aldatu eta euskararen erabilera hazteko ariketa eginen dute euskaraldian parte hartuko dutenak. Euskaraldi ariketa soziala abiatua ez da euskararen aldekotasuna adierazteko kanpaina bat. Sanferminetako su artifizialen nazioarteko lehiaketan emakumeak eta gazteak egongo dira eta Arresietako 150 metro hartuko dituen agertoki bat. Egileen suak kontzeptuari jarraipen emango zaio eta banatuko diren trofeoek Sanferminen irudi garaikidea izango dute. Javier Muro eskultoreak egina. Gobernuak 2017-2019ko toki inbertsioen plana arautzen duen foru lege aldatzeko lege proiektua onartu du. Testu berriaren bitartez, tramitazio denborak laburtu, bikoiztasuna kendu eta zenbait kontzeptu argituko dira baliabide publikoen erabilera eraginkorragoa ekiteko asmoz. Euskaraldirako arlo askotariko euskaltzale erreferenteak bildu dituzte ekimenaren enbaxadore izanen dira eta herritarren parte hartzea sustatuko dute. EH Bilduk salaketa jarri du Siron eta Peralesi mehatxok egin dizkiedalako. Joseba Siron Iruñeko alkatearen eta Patricia Perales zinegotziaren kontrako gorroto mezuengatik eta mehatxuengatik salaketa jarri dute auzitegian. Jose Luis Arasti Milagroko PSNko zinegotzia aukeratu du Pedro Sánchezen gobernuak Espainiako ordezkaritza kargurako Nafarroan. Carmen Alba ordezkatuko du.
Ostarteak egunaren amaieran 0 laino gutxikin egongo da. Ipar haizea ibiliko da zierzo bolada gogor batzukin Nafarroan. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Hortziralean goizean lanbroa eta lainoa, eguzkitsu egongo da arratsaldean bero lainoa garatuko dira. Egunaren amaieran hodeiak ugaritu egingo dira. Arratsaldean ipar haizea ibiliko da, temperatura minimoak gutxi jaitsi eta maksimoak nahiko igoko dira.